Varsovian lan egiten dut, Varsoviako unibertsitatean. Han unibertsitate barruan iberistika ikasketen departamentuaren barruan. Berazan, gaztelaniera, portugesa, katalaniera, galizera eta euskera emoten dira, eta han egiten dut lan. Eta nirena zer da? Klaseak emotea. Euskera bat, euskera bi eta euskal kultura emoten dodaz. Atzerrira jutea eta tan bertan pizka bat aktivismoagatik, aktivismo kulturagatik gure herriaren hizkuntza eta kultura nortasuna eta zabaltzea. Batzuk etortzen ziren musika ezagutzen zutelako, batez ere Fermin Muguruza eta Kortaturi sor dizkiogu ikasle pilo bat. Baina, denbora joan ahala profil hori aldatu egin da. Gaur egun, ere bai gure asignaturak direz unibertsitate osorako, ez dira bakarrik iberistikako ikasleentzako, beraz danetarik dekoguz. Eta azken aldian asko etortzen diren lagunak dituztelako, euskal lagunak dituztelako. Eta hori niretzako oso berria da. Polonia lehen itxita zegoen Europar Batasunean, baina Schengen arlo hori zapaldu egin zenean, Poloniarra hasi ziren bidaiatzen, asko gustatzen zaio bidaiatza. Eta askok uda pasatzen dituzte hemendik eta jendea ezagutzen dute edo Erasmusen euskaldunen bat ezagutzen dute eta berarei impresionatzeko euskarako klasetan sartzen dira. Gure klasetako dinamika batez ere komunikatiboak dira. Euskal hizkuntzari dagokionez. Poloniako ikaslei interesatzen zaiena ez da gramatika analizatzea. Beraiek gura dabena da hitz egitea, alek eta lasterren. Eta gainera oso ondo egiten dute hori. Urte baten borun, normal ez, baina lehenengo gauzatxoak egiteko euskeraz kapaz dire. Irakurle baten lana ez da bakarrik klaseak emotea. Batzuk uste dute, ara zeratzen zarela, klasea emon, eta gero arkatxa erortzen zaizu, eta etxera zoi ez. Ez gauzak ez dira horrela. Eta gure helburua, baita ez da bakarrik hizkuntza edo kultura ezagutzea, baizik eta gerorako ikerlariak sortzea. Euskal kulturan interes aukiko duten jendea sortzea. Eta lehenengo hastapenak klaseak dira. Baina horretaz kanpo ikusi behar dute klasetik kanpo ere bai bizitza dagoela eta proiektuak aurrera eman aldi dira. Prestatzeko. Presta dezala bere burua. Unibertsitate bakoitza mundu bat da eta euskalduna soilik izateagatik ez dizute esaten den, hola egingo, goina egingo. Zure bure ondo prestatu behar duzu eta ikasleak ikusi behar dute profesional bat zarela.